Kaixo, webgunea egina daukagu, orain elikatu behar dugu. Modu batzuk daude, banan-banan azalduko ditugu guztiak. Lehenengoa, klikatu, txertatu, eta hemen daukazu aurre diseinu batzuk. Nahi baduzu, erabili nahi duzuna. Argazkia, testua eta testu gehiago. Gehitu hemen irudia, eta hemen testua, adibidez. Ikusiko dugu Google Siteak egiten dira atalka. Hau da atal bat. Atzeko kolorea aldatzeko, klikatu paleta de kolore honetan eta aldatu kolorea. Bi atal baldin baitugu, adibidez, orain bi atal ditugu, mugitzeko, sakatu hemen eta mugitu. Gora edo bera. Atal bat ezabatzeko, hemen alboan dago sakarrontzi bat, sakatu eta ezabatzen da atal hori. Hau ere ezabatuko dugu. Ikusten duzuenez, aurre diseinu batzuk daude hemen. 4 argazki 4 testo, 3 argazki, 3 argazki eta testu, hautatu nahi duzuna. Hori da modu bat. Hemen, txertatu atalean ere, hemen azpian, daukagu baliabide batzuk. Botoiak zer diren? Hau da botoi bat. Ikusteko nola geratzen den, aurre biztan klikatu, eta begira, botoia da, botoi bat, sakatzeko eta joateko webgune horretara. Ateratzeko hemendik, aurre biztatik, sakatu hemen, eta berriro editatzaile bezala egongo gara. Bereizlea da marra bat, bereizteko atalak. YouTubeko bideo bat txertatu nahi badugu, modurik errazena, sakatu hemen, kopiatu helbidea, eta txertatu. Behin txertatuta, tamaina aldatu nahi baduzu, sakatu izkinean, handitu edo txikitu. Egutegiarekin ere gauza bera. Hautatu egutegia, txertatu, eta hona etorriko dira egutegi horren gertaera guztiak. Oso baliogarria da, adibidez, gelako webgunea egiteko eta gelako egutegia hemen txertatzeko. Mapak, bilatu kokapena, hautatu, handitu, txikitu, eta txertatu zure webgunean. Eta dokumentuak, aurkezpenak, kalkulorriak, inprimakiak eta diagramak dira Driven ditugun dokumentu horiek. Adibidez, hautatu dokumentu bat, txertatu eta dokumentu hori agertuko da zure webgunean. Begira nola ikusiko duten besteek. Hemen agertzen da dokumentu hori eta gauzarik onena, hau Driveekin lotuta dagoenez, jatorrizko dokumentua aldatzen baduzu edo editatzen baduzu, beti azken bertsioa zure webgunean agertuko da, eta ez duzu aldatu behar bai Driveetik, bai webgunetik. Beraz eta laburbilduz, hemen botoiak, bereizleak, YouTubeko bideoak, baliabide asko daude. Gehien erabiltzen direnak dira irudiak, fitxategiak, testua, Driveko elementuak eta webguneak. Nola egin zirkulu hau ateratzeko? Klikatu bitan nahi duzun lekuan eta agertzen da zirkulu hau. Eta gauza bera, irudi bat txertatzeko, sakatu hemen, bilatu irudia, txertatu eta igo irudi hori. Testua gehitzeko, gauza bera, klikatu testuan eta hemen idatzi nahi duzuna. Testua idaztean, testu editore bat daukazu hemen. Zertarako? Tamaina adibidez aldatzeko, lerrokatzeko erdian edo beste aldean, edo estekatzeko. Hau da, nik nahi dut, hemen klikatzean, hipervinkulo batera joatera. Nora? Adibidez, ona. Eta hau bihurtzen da esteka bat. Irudiekin gauza bera gertatzen da. Irudi bat estekatzeko, bilatu irudia, hemen dago irudia, hautatu, ikur bera agertzen da,
eta idatzi esteka. Horrela, klikatzen badute irudian, joango dira zuk nahi duzun webgune horretara. Orri oina gehitzeko eta gauza bera agertzeko orri guztietan, jartzen baduzu zagua hemen azpian, ikur hau agertzen da. Sakatu, eta hemen gehitu orri oina. Orri oina egin ondoren, begira, beste orri batera joaten banaiz, gauza bera, orri oin bera, agertuko da orri guztietan. Eta bukatzeko, webgune honetan daukagu orri nagusia eta beste bi orri, eta hemen azpi orri gehiago. Orriak sortzeko, orriak atalean, klikatu hemen, plusean, eta orri berri bat sortzeko, sakatu hemen. Eta sortzen da, hirugarren azpi orria. Baina gerta daiteke, guk nahi dugu, hemen menuan sakatzean, ez joatea barruko webgune batera, baizik eta zuzen kanpoko webgune batera. Nola egiten da hori? Gauza bera, orriak atalean gaude, jarri zagua plusean, eta sakatu gabe goiko ikurra, esteka berria, hemen bai, sakatu, eta nola izango du menuan izena orri honek? Adibidez, IKT. Eta zein izango da esteka? Izan daiteke barruko webgune bat, baina hori ez dugu nahi, baizik eta kanpoko webgune batera joatea. Ikusiko dugu nola geratu den. Hemen dago menu, orri nagusia da barruko beste orri bat. Baina IKTen klikatzen badut, ateratzen naiz nire webgunetik eta joaten naiz beste webgune batera. Google Site, oso tresna erabilgarria eta erraza, portfolioak egiteko, gelako webgunea sortzeko, edo inkluso eskolako saita egiteko. Eskerrik asko, agur!